Urkin, ezakua, bete puntaino. Que no llegamos. Dios! Hartu euren! Gustuta bagoie! Venga, bai. Talde irabazlea, talde urdina da! Gutxi bali mauzkezu esan, sartu gehiago. Zigor eta esbeta. Taskur nahi. Suave! Zigor ikusi dugu aserre. Izaskun eta nahi zorionak! Kalera jaitsi beharko duzue. Gabon Euskal Herria! 25 minutu falta dira gaueko 11 izateko. Ongi etorri, Basarria zuzenean saiora 7. atala da hau. Ardiak ere etorri dira, antza, ze ondo, Euskal zer gertatuko den. Badakizu, dagoeneko Laster, azken txampan sartuko gara, Basarria saioaren lehiaketa horretan, eta 7 bikote geratzen dira, 7 basarritar eta 7 kaletar. Baina hemendik aurrera gu bezala, etxetik saioa ikusten egongo direnak badakizuen nortzu diren, ezta? Zigor eta esbeta. Eurek, azken desafioa galdu zutelako. Kusi. Hemen txe. Ez que zigor meta oso baten zuenia, bai oso ondo, baina ez hortik aurrea... Denetarik entzuten da, baina horri ikusten duzuena da justo desafioa galdu zutenean. Lasai, badakizuen non egongo diren gure ganbaran. Konexioa egingo dugu, Zigor eta esbeta, Gabon. Hortxe ikusten ditugu, Gabon! Gabon, txaloak! Azken kaleratuak izan diren bi lehiakide hauentzat, eta Laster azken txampan sartuta ez dakit horrek pena ematen dizuen. Zigor eta esbeta. Bai, pena bai. Bai, pena super handia, bai. Kalera jaiztea eta abentura ez jarraitzea. Abentura ez jarraitzea. Bueno, abentura hemen izango dugu plato honetan, Laster, ona etorriko zaretelako. Zigor, plato honetan zuk egindako lanaz ere gauzatxo batzuk esan direlako, aurrerapen bat. Ez que zigor meta oso baten zuenia, bai oso ondo, baina ez hortik aurrea... Fizikomente, oso ahul ikusien. Igual korrikaiten bestekak, ez don fondu, Zenbat frogetan erakutsi du. Zigor, hau, aurrerapen bat besterik ez da, baina Laster hemen izango zarenez, kritika horiek egin dutenei erantzuteko prest, ez da? Hombre, claro, preparau. Preparaute etorri dira. Zigor eta esbeta, Laster arte txaloak eurentzat. Laster hemen izango dira. Txaloekin jarraitu mesedez. Gure katedra osatzen duten solaskideak hemen direlako. Xabi, Gabon. Itzeta. Mantzizidor. Padilla. Nere. Jose. Amaia eta Biurri. Gabon guzioi. Bueno, armaietan zaudeten hoi ere. Txaloak mesedez zuentzat. Eta hemen ikusten duzuen neska honi harrera berezia hemen egin behar diot. Bueno, esan beharko nuke artizar zarela, ez? Twitterren artizar. Twitterren artizar. Bueno, gauza bat izango dizuet, zuek badakizue, Twitterren Basarria jarretzen baldin baduzue, familia handia daukagula, familia horretako partaide bat da, eta 20 berriro zuek eskatzen zenuten, ez da? Bai. Artizar? Bai, Twitteruak hona etortzea eskatzen denun, eta gaur etorren naiz. Ondo! Ongi etorri! Artizar! Gaur ziokatuko duzu? Bai, gaurre bai. Gaurre bai? Bueno, Jon Fernandezekin egingo dugu bate, Laster jakiteko Txiolandian zer esaten duzuen honen inguruan. Ai, zenba gauza, baina auzolan proban badakizue, azkenean, urdinek irabazi zutela, eta gorriek porrota izan zutela berriro, horretaz ez egingo dugu berehala, baina begitxo honekin badakizuen noruntz begiratzen ari naizen Padillaren kamiseta ia zein den gaurko protagonista jakin nahiko nuke ba. Ba, pena pixkat ematen dit, altxengo naiz, esbeta oso neska jatorra iruditzen zait, baino altzariare bai. Altzari bat, esbeta, altzari aurkezi zut, Claudio. Zergatik esaten duzu, pare? Bueno, pixkat nazkauta naholako, eta pixkat men orokorrean itzen deu, stop lehiakide altzariak nahikoa da. Ez da esbeta lehiakide altzari bakarra, ez da bakarra. Gehio daude, baino esbeta altzaria salgai dagoeneko zuen supermerkatuetan. Baina esbeta oso parre egiten du, superpositiboa da,
Ez dakit asko, igual, bere ekarpena hori izan daiteke. Bueno, ia berak zer esaten duen, bere ala sartuko baita plato honetan. Gorriek berriro, ezin izan dute, garaipena lortu auzolan proban. Hemen oraintxo bertan aztertuko duguna honako hau da. Nik aldera bat egingo dizuet. Zer gertatzen zaie gorriei? Oina menida, Hori, Ainizek egiten duena nola ikusten duzu? Nik gaizki ikusten dut. Nervio. Hemen talde honetan bi oilar daudela eta bi oilarrek agintzen dutenean, egoera ez da bide honetik zuten. Taniari saku handiz, Me cago en la puta de aro. Taniari txiki bat, txiki bat. Txiki jarri dixagu, ezin du? Pega, txikitina aurrien. Uste du, Telmo gehiago alzagoela emon. Ni pixka gutxillo. Taniak gehiizko pisua darama. Que no llegamos. Dios! Gutxi karratu ze banda. Gutxi bali mauzkezu esan, sartu gehiago. Ez da izi pasatzean, baina ez dugu inoiz irabazten. Ezkenia nik ikustez taldeko guztia, kalik aldeon guztia emate deula. Dena ematen dugu eta berriro galtzen dugu. Bideoaren bukaeran esaten zuen, galtzen dugu, Taniak esaten zuen, Rosa? Gabon. Gabon. Zer gertatzen zaie talde gorrikoei? Hombre, a ber, galdu azken autoestima bera jutea. Nik uste lurraztin dakar autoestima, eta gaine behien arten destiala, jausko laguntzen horre mateunez. Zer, azkenen igual, egitea da denak ez dekala portento fiziko berdina, denak ez dela fizikoki igualak, orduan ezin batu ez igual exigitu da. Asierrek esaten komentario hortan, izaio Telmoik, esaten bezala, ez du hain beste egin, obviamente ez du, Telmok asierren ertilaren goa, porque Telmok, ez dakit, haundila dago, baina gero igual lindarra ez daka bestia bezain beste. Orduan azkenen, esan behar dugu, bata basarritarra dela eta bestea kaletarra, eta hori ere kontuan hartu behar dela. Asierreko lako komentario ekitea Telmoi buruz de Telmoi kaniak ello, jetxiko jo, enbede esan joa Telmoi, urrenak ello saiatu gai, igual, ez dakit. Izeta, zein izan da, akatsik egon bada? Ez dago akatsa, izan da argi eta garbi bestiak egin izan diala, ez? Beste akatsu bate bai egon da, sakua betetzeko garaian igual ez du bakoitzak ze sakuat judikau, ez du ondo egoki. Hor nik usteaten martziela bakoitzek leheneko bestan ikusi zenbait eman daikien da horrekin urrengoako... Horreatik kargatu ez, honek 10 kilo horrek hogei eta honek 40. Nik uste hor fallo handi, zuela. Garbi ikusiana, talde gorrin, ez dakit bi oiarra zemaren, baina oiarra behintzen nahiko txarra diela garbi ikusia. Ez tekote, Xabi, ez teha xibar oiarrako ez, oiarrak. Talde urdinen ez seguro jokin da urkion ez balie, talde urdinek etziala iraziko. Zanaet, talde gorrin oiarrak eta ez oiarrak. Talde gorrin oiar bat. Zein bi oiartzerek talde gorrin bat? Bi oiarren goan ezen, lider zentzun bat egongo balin bazan, ondo beteko zitun zaku horiek, galdetuko zon, prekupako zan, baina ez dara komunikazioik egon. Mirenek zerbait galdetu nahi. Oiar zein ikusteko talde gorrean? Esan dute bi oiar darela ez, Asier eta zigorezak eta Asierrek lider gotza hartu da, baina hartu balin bado ez oso ondo hartu. Nei etzat iruditzen da, nik uste sakuake nahiko karrauta mantzetuela altzueneako. Bueno, eman zit. Danak ez dira jokin bezalakoak, Fallo horre hontzan. Danak ez dira jokin bezalakoak, 1 kiloko sakua mateuenak. Ja, eta? Baina pixka bai jutitzaiten hortan, komunikazio gutxi ontzala bai, zen nik uste hor, ontzaiala mutilak, igual indar gehiago zeukena, gehiago mate zeukena, eta igual neska batzuk, igual gutxixio, eta hor bai somatzen. Horretan da. Ez netzako pisua bai. Antolaketa gaizke egin zutela. Piskat iruditzen zai bai, ez, karo, gehiago matemazu, azkenean kantidade gehiago dijoa. Ondo, guak ez esaten dizu, bai bi hurri. Ni izetakin bat etortzen naiz ez, netzako fisikamente gaur egunen talde gorrie, osea talde urdine gorrie baino gehiago, fisikamente indarrez da... Eta trebeziaz nik uste gehiago dala, talde gorrie. Hor, aipatzen dezue pisua, baina nik uste pixka teknika ere badagoela, pisu hori eramateko garaian. Adibidez, nik ikusi nuen jokin zakua beteta eta egia da portento fisikoa dela, baina hortaz aparte teknika ere oso nazan. Ez daki nola jartzezan, nola pixkat lumbagoa eukiko balu bezala eta beste batzuk olentzero moduan eramatezun, esbetak oso gaizki eramatzun, da hor teknikaren uste garrantzitsua da. A ber, nik ikusit hor, baserritarrik gaztena jokin da. Eta beti esateue, edadiekin ikastela hemen lanian. Hor baserritarrak, baldin bai ezaldak egite baserritarrak, karga bizkarrian zuzen eman berdulu ondo zentratuta. Zaku ezela atzien emate baue, nekian dobli hau, eta indarran laurde nahi gaue. Galdera da, eta aginduak hori guztian nok kudeatu behar zuen. Hoi ez da hola. Beak, baserritarrak beak jakin berdu. Hor areiteok esaten zu, bi oilar, nik esango nuke bi kapitain. Bi kapitain. Baina adibidez? Baina hor
jakin dezagun. Zuen ustez, bi kapitain horiek zeintzuk izan ziren talde horretan? Jokin da Asier. Ekipo bat Joki eta beste da Asier. Ez, baina, a ber, Areitik hitz egiten du, gorrien taldean, antzadenez, bik ematen zituztela aginduak. Zeintzuk izan daitezke? Bat Asierra, ikusian, eta gorrin lider garbi bada. Asier da. Eta hor, talde gorrian ez duzue beste inor ikusi aginduak ematen. Baina adibidez, liderrak aldu nahi duen esan, baina adibidez gero petatu bukatu zanean etzion adoz, da maiderrepeak esan zion, urruan frogan bertan inberdezuna. Osea, inda gero kejatzea alperri, eske sakua gehiago gutxio bete eta momentu ez betzen unik. Azizidor, noren akatsa, edo ze... Komunikazio falta. Liderrak aldu nahi duen esan, baina beak ere... Hau da, liderak ez dianak bere iritzi ez bau emat, esan ez, nik hau gehiago berdet, o gutxio berdet. Eta liderra zuen ustez, proba horretan Asier izan zen. Ba, oso... Proba horretan irudiak ikusten ari gara, ikusgarria benetan eta gogorra, esan behar dugu, Oso gogorra, oso talde gogorra. Eta ikusi duzue horri irudietan, oraintxe bertan ganbaran agurtu ditudan biak. Zigor eta Esbeta. Nik uste dute eurek ere hitz egin dezaketela honetaz. Sar daitezela mesedez azken kaleratua. Zigor eta Esbeta. Gabon! Gabon! Zigor hemen Esbeta hor. Ongi etorri. Entzun duzu hemen esan dakoa? Bai. Ados altzaudete? Entzun dugu. Esan, zerekin ez zaude ados? Jokin lagunakin. Anderrekin, zeba? Hori baserritarra saku kargatzen. Hor adituak, lehenengo esan zeben, sakue ezin dela lagundu kargatzen bestiei. Eta lehenengo sakue urkik laguntzen dio Jokini. Ja, fokus zikina. Jokinek bideuan behin baino gehiago ikustea, zakoik handina beak ibiltzezun difentzi jakin, eta gaina bizkarrea bakirrik jarki botzezun. Baina lehenengo sakue kargatzen dau urkik. Eta hori bak izuzuk. Gorritan eiteu, Ez esan baserritarrak ez dakigula saku kargatzen, bogiztalan. Inorrek ez zuen itxurantzien bizkarrian kargi gartzen. Esbetak itzegin nahi du, Esbeta. Bai, horregatik adibidez, ezin nuen zaku oso pizutxoak ekarri, inork ez dit zaku ipini, bizkarran. Era adibidez, talde ordinetan, bai, urkik edo Jokinek ez dakit, baina Luziari edo besteai, bai, zakuk ipini dizkit. Zakuak gehiagi kargatu ote ziren, Esbetak esaten du bere zakua gehiagi bete zela. Ikus dezagun ondorengo bideoa, ze Esbeta benetan lehertuta agertu ziren. Bai. Gorria. Esbeta lehertuta dago. Zenduta pisuarekin, eta komorz balatu zait. Neskari ezi binean sako handia Esbetak, Sako handia joki dau. Momentu batzuetan, ezin nuen pisuarekin. Esbetari sako handia, Horretan datza orduan, Ibai, zer dago hemen, gaizki egindako zerbait? Ba, nik uste dut ez, talde gorritxan ikusten da askok, adibidez, danak esan da bena ez, kompensazio faltia, baina nik uste dut klabia bai dauela Jokinen honek esaten dauna ez, Anderrek. Zuk, hori da, Anderrek esaten dauna, barkatu. Zuk saku hartzen dozu nien bizkarrien, zuk txalen jaten emuten, oiui jaten emuten hartzen dozu nien sakua, zuk lehengo hau zitzen dozuna sakua ondo bota bizkarrera, eta orduen tiras millas. Bizkarra botaten dozu nien sakua, tiras millas. Zuen taldien ikuste zan asko baserritxarretan me bai, sakua erute zauen zintzilik, eta orduen pixue doblia da. Esto zu erueten kompensauta, eta hor, sufriuten dozue doblia, kantzetazia sari doblia, eta nik uste dut hor, klabe handi bat egon dara, eta geixen bat, nik uste dut zuek alzabela eruen eruete zauen baino pixu geixau, baina ez tozuela eruen pixu geixau, ez tozuelako ondo kokatu zuen sakua. Ni ados da, estrategia ez genula ondo sakuekin. Baina nik esan dutela lehenengo da, adituak esan zebela, ezin dela lagundu kargatzen sakua. Eta lehenengo sakua laguntzen kargatzen dio. Guk, hasi ginen sakua lagundu gabe. Markok. Azkenen nik ez nago adoz, eta... Norekin, Marko? Ibaikin. Azkenen, etzea baserritara izan behar zakua ondo kargatzeko, o jakiten kargatzeko. Azkenen, nire bai ditut olako, lasterketak ditut, zakuak intala, eta ni bakit nola hartzen zakua, eta etzea baserritara izan behar. Baina nik esatetzut baserritarra izen da nik saku asko kargetatxu talde batea eta bestea eta baserritar batek jakin bilauke sakua zela kargau bidan. Hainizek ondo hartuzun sakua, edidez? Hainizek ondo hartuzula sakua.
Eta hori ez da esaten. Hor bukaeran erori zitzaiolako. Ainizek endarra, superendarra dauka, horregatik, bai. Indarra bai, baina teknika da importanten azkenen. Baina teknika supergarrantzitsuena da, bai. Ainara Ainizeren aizpa da, mikrofona pasai duzu mesedez. Gabon. Gabon. Nei kasu hontan zigorrek esan duna oso ezea irutuza puntua izen da, porque nik ikusi nun, gorrixetan zaudela danak okerrinde, hor ezin zatute, hola, intentatzen aldaben ondena ematen, baina urdine berriz impecable hemen jarri, eta super ondo jarrike. Eta esan baldin mazeben, ezin txala lagundu, azkenin gorrixek intentau zeben aldeben ondo nahiken, neurrixen esandako arauen barrun, eta urdinek berriz, obviamente, hobeto mango be, lagundengo be, bez? Bakarra, esan du lagundu zula, aurrenengo zakua. Bueno, baina igual du. Baina nik uste... Ala eta guztize irutezat, klaro ikustela, diferentzixe, gorrixe nola emateben orokorrin, eta urdine nola emateben orokorrin. Bueno, lehia honetan, sufrimendua ere ikusten da, oso proba gogorra izan zelako, oso gogorra. Hala eta guztiz ere, beste momentu batzuk ere bizi izan dituzue basarrian. Batez be, lehiakidek asko komentatzen dute, euren arteko elkartasuna, eta zuek gorrian, talde gorrian ere, deskubritu duzuen zuek hitz egiten zenuten familiari buruz. Antzen eukaten. Bai, konexioa berezia. Ez beta, azken atalean irudi hau ikusi dugu, ikusi. Hau ez da bideoa, baina hause bai. Baile. Momentu hori super berezia. Bueno, hau benetan jarriko dugu, ez dakit segundoak zenbatzen hasi zineten. Bai, bezarkada super luzea. Bai, manerria hurra, bai dertxu. Emozioz beteriko momentua izan zen. Bai. Zer dago hor, ez beta, Maiderrekin? Ez dakit, sentimendu oso berezia, zigorrek badaki, ez da? Guri amatxo bezalakoa, eta beti laguntzen digu, txabolan, momentu super berezia, bizi gara elkarrekin, eta guztiekin, eta Ainizerekin, Asier, Telmo... Baina agian zuk harreman handiagoa izan zenuen Maiderrekin edo bereziagoa, nik badaki zigorrek izan zuela, Asierrek. Zigor, Maiderrekin eta Asierrekin. Baina zuk ere Asierrek. Asierban eta nahi bat. Baina nik Maiderrekin... Esan behar dugu, jendeak... Jendeak ez dakit nolakoan Asier. Hemen kritiko da Asieren buruz. Eta horri buruz ere itzegin goda, baina ez. Dinot, jendeak, agian ez duela pentsatzen, basarrira etorria aurretik zuek ez duzuela elkarrezagutzen. Inondik inera. Han biziteko esperientzia ez da segura astu. Momentu asko, elkarrekin, momentu txarrak, asko. Txabola gure etxia zan, azkenien, horren ba... Bueno, batzuek esaten zuten txabolan, eharki, oso ondo egon zaretela. Eharki loiten... Batzuetan bai, batzuetan hori esan behar dugu. Bueno, basarrian, lehiakide batek esan zian behin, hau, zera, montaña rusa bezalako bat da, ez da? Gora eta bera askorekin dagoena. Eta hain datorrena, nik uste dut zigor, berakada bat izan daitekela. Azken, auzolan proba egin aurretik, programak, bikote honi ohar bat jakinarazi zion, eta batez be zigorri, ondo entzun. Zigor, azken bolada honetan, behan zaude. Nik uste neburu bat debil. Rakin nago, porque ni proba benetan ustu inez. Zigorrek horrik ikusten dugu korrika egiteko kostatzen zaiona. Eska xamar, bai. Zigor, baserrian jarritu nahi duzu? Bai. Dena, ematen. Claro. Majoia kristona agat, da txajo dugu agat. Eta goi, ez da goi, porque... Puta mierda. Nik aldoten guztia egiten ari naz, eta nik egin zioten, man. ¡Abuen Dios! ¡Esbelta, tío! Nire urten da etxa. Txera joteko, asmoa edo? Dana moten, eskutu nabila, hori izta holan, hortako hartu eta etxera. Zigor, honen aurrean, bi gauza egin daitezke. Aserretu eta etxera joteko asmoa daukazula esan, edo erreakzionatu eta lehen lerroan zaudela guri erakutsi. Eta zer gertatu zan? Hau esan eta gero ikusi iruditan. Auzolan proban zigorrek dena eman zuela, gainera gogoratzen dute adituek ere, hala azpimarratu egin zutela zigorrek egindako lan ona. Zer gertatu zen zigor? Nondik berpiztu egin zinela? Hori, igual, esandako oharra entzun eta gero berpiztu egin zinen, amorruak eragindako indarra atera zitzaizun edo? Amorru hartu nahan pilo bat, porque... Momentu hartan ez nagoan ondo, lehenengo buruz-burukoan hemen komentatu egon zin, korrik ere zin abala, ez da izer, kalenturekin hauen,
handi proba maitu PCR egin ziren, ezin aban arnaz hartu, egon nintzen etxera juteko, baina esanan, nire alabaia haitik, aurra jarraituko. Hori galdetu behar dizut, zeren, ez dakit zuei argi gelditu zaizuen, zigor, zuk momentu horretan etxera joateko gogoa zenukan, ala baserrian jarraitzeko gogoa zenukan? Nirakan baserrian jarraitzeko, baina nire fisikoa ez gara ondo ikusten, eta bildurtu nintzen, porque estulkan abien, kalentura, dardarka, esatenan, a ver, baina gero proban dena mentzen nuen, eta oso etekin joan ateraz. Hor da arpeikeri ez da neria. Baina indarra... Bai, dana emana, baina ez nagoa moralmente behia nagoen. Da gero hasieren esan dako hitzekin, Zer izan da gogorrena zuretzat? Atal fisikoa edo psikologikoa? Burue edo fisikoa ondo mantentzea? Bilek. Bilek? Bilek, bai. Etxekoen faltie, pilo altxan da labien faltie, eta fisikoa hor piloa da, azkenean. Baina nek mina hartu nahan, esatia. Ez zaitu lehenengo lerroan, probadan eta junaz. Hasieren laguntza junaz, dueluen, bigarren dueluen, txartu nauen, baina nauen. Iritzi ezberdinak entzun izan ditugu, plato honetan ere entzun izan ditugu, entzungo ditugu berriro, entzun ditza. Ez que ez betat, zigor? Ez que zigor meta oso bat entzuenian, bai oso ondo, baina ez que hortik aurrea... Bete indala, nik ez da zigarro arretzeu nozeiteo, baina... Ez da, nik ez da zigor ikusi. Igual korrikaiten behaztekak, izan fondu ez. Fizikomente, oso haul ikusi, Zenba frogetan erakutsi du. Bale, igual txegan etza jo oso ondo ikusi, baina... Soka etirakare zenbat egon da, ez ki... Bueno, hemen dauden 3 pertsona agertu dira, Rosak lehen da bizi zerbait esan nahi. Nire ustez bideoa oso ondo moztuta da. Oso ondo. Bai, oso ondo moztuta da. Hau Rosa klasiko bat izaten da normalean horrelako programetan, ez da? Bai. Ondo moztuta. Bueno, baina eskerrak hemen zauden. Bai, oso ondo moztuta da, porque esan nun, igual, xegan etzala ondo ibili, etzekilako bestiak bezain beste, eta korrik handa igual etzekala kiston fonda, baina beste esan gauzetan oso ondo moldatu zala. Oan, erakutzi nahi izan da noez, beste gauza bada. Eta nik hori esan nun, eta oso ondo moztuta da, Baina, zuk oraintxe bertan ez duzu mozketarik egin eta dana esan diozu. Hori izan zen, baina ez tebe esaten, bi duelotara junditzela, proba ganetan, eta segan manizatzi baten ibilina da tratore egin, da segadori egin. Hori agazio. Baina, paketi egiten, beste aldian, bi profesionale onda, ze pakete zabazenan. Lehengue lurra ikutzen. Tanto profesional... Meteekin egindako zera hau, zolan proba, polemikoa izan zen oso, Bai. Ze, Manzi Zidor, zuk aipatu zenuen hemen ondo moldatu zela Zigor. Baina besteetan, agian ez horren beste. Ni neu baserritar esan nik ez dakit desmeta egiten, nik ez dakit segan, eta korrikare Zigorra den behungo entzan, okerro. Baina nik baserritar kasta hori falta izan, sokatiran da, igual mekauen dios bat da, tia, ez dakit, zoze nik, Zigorren itxuratiko nik egin espero nun. Nik baita. Nik ez sokatiran, bakita akatzein nabela igual, nik egatu binitzen, igual soka, bako ikusten da soka lagatzo denin aurra juten dala. Ba, ez izan den, eski, gara ikusten izkuan. Patatei eusten, alegia, patatei eusten. Baina beste probetan, nik dana mateot, zatu duz, bai segan, tratoran, eske dana. Nik ustea Zigor behitzet baserritar bezala ikusi diaula, bazeo bikote bat alde urdinen nik Edurne eta Goiko hori da. Ez diuk inundik inoa, inunda azaldu, Edurnea ikusi diau baserritarran batzarren. Josu, handik zerbait esan nahi du. Bai, nik Zigorri direkto, ez? Ez dakit, igual txagolan eote horrek ez dizun kalte ikein, porque hasi zinan indarrez oso ondo, eta igual horreotek edo egunak hor pasatzen zian ala, egin dezu hola beraldea. Balike horrek... Eragina izatea. Bai, hori da. Txabolan egoteak. Bai, horta arrazoia, kasu. Azkenean probak galdu ite genuen, eta moralmente beraz oiaz. Eta hasierren itzala ukitzea, hau da, nik lehen saiotik netzako zinean potentenetariko bat, lider izan zitekeen pertsona bat, eta behar bada, hasierren figura zuen talde barrun ukitza, igual zuri nolabait itzala itezizun, eta regatik zure bai, pixkat beruntzun zinean, ez? Hasier izan da pilare bat, nik aurrera jarraitzeko. Kapitaina? Kapitaina? Kapitaina, bai. Ados? Bai. Osea, profesional bat... Zuri ez izu itzalikin, ez izu itzalikin. Hori ikusitea, hemen danak esategi, joe, zeinen bikote politia ze ondo ematen dian, ba esate bateako nahi eta izaskun, ez? Ni beste hainbeste bi hauen gati esango nuke. Hauek izan dira mutiletan, beste nesketan bezala, ni netzako. Xabi? Ez, esan doa Asier pixkat kapitain izan da dena, baina nik uste zuk
programa baten hartu beharko zenula lidergotza, ikusi Aixerek lidergotza hartu bakoitzen, galtzeta zela, bai, irekin oso ondo, baina eski beste proatan biak lidergotza hartu dena galditu zu, orduan nahi falta izan baita, zigor zuk lidergotza hartzea, eta esatea proa hau, nik esango dut, adibidez aurrekon, zakuk, nik esango dut proa hasieratik nola kargau bardien, porque bestela, ekipo guzti ikusetan gaizki kargau zituztela. Dena galdu, goldan ikusi alituan. Hortan bai, bestetan. Zitu azkenien bestetan galden ditu, Danak ez, Danak ez, segan ze pasatza. Hoi duelu alegia ekipua zean. Baina danak galdu ez esan. Lidergotza hor hartu berko zula, ez? Danak galdu, ostra. Bueno, a ver, auzolan probetatik hemen datuak badauzkagu. 7 auzolan probetatik 5 urdinek irabazi dute. Hori datu bat da. Nik arrazoi eman dut. Moralmente hundituta gauzen, impotente, ez genuen irabazten, azkenien. Churro. Nik uste justifikablea eta oso ulerkorra dela azkenien, zeuk esan dozuna, joi emozionala, fizikoak azuela, 7 probetatik 2 irabazi dituzu bakarrik, urdinek 5 irabazi dabe, orduan, joi fiziko eta mental hori eta horren eragina zindan ikusitza, nik totalmente ulertzen zaitxuet, vamos. Desafioa, zemen zaudete desafioa galdu duzuelako. Gainera, haizue, fan asko dituen bikote baten kontra. Nahi eta Izaskunen kontra. Zer gertatu den desafio horretan jakin nahi dut, baina ikusezat. Lurrean ez. Holan ez. Holan. Eta birulau aldiz kanala nola imidan, da ez da hartzen, Harri hemen, punta hori alta. Soltau da? Está soltau, beta. Soltau. Bera. Txikizia. Apoya agor. Bai, baina... Asko komentatu da, ez beta zer gertatu da hor. Ez dakit. Guk ikusi dugu, ba? Nik jakingo banunke, beste gauza izango bada. Urdu itasuna. Baina lehen fazia oso ondo egin nuen. Lehenengo fazia izan zen, ura hartu behartzen dutela, eta labirinto elektriko horretan. Dorreraina hori da. Lehenengo fazian bai, baina akatsak orduan egon ziren azkenengoan. Baina zuen artean komunikazio falta zegoelako aldi? Ez genekin, struktura moldatzen, eraikitzen, eta orduan ez geneukan ideia argirik, horrelako ondorioa da. Nik uste zigor, zuhor pixka listo izan marko zinela, eta emede papela galdu, buruot mantendu harko zen eta esan, ez zait ateratzen, ikusi behar den nahi eta Izaskun zei deniten, nik hortik ikasteko. Zer gaina ikusi zaizu, galdu dituzula papelak eta asizeala, kanalan bigarren pieza, besten gainetik jartzen, osa gure hor, azpitik jongo zaizula. Bueno, a ber, zigor, ez dakit zergatik jatzen ari gaia, enbeste zigorren, esbetak ere badu zer hemen daudelako nerea eta esan behar dugu eurek protagonistak direla. Ez, baina esaten dut azkenean, esatea zigorrek galdu zituela paperak, berak jakin bertzula nola inbartzan ubidea, bueno, uste dute esbetak ere batzuela. Zer esan azentzu horretan? Nahi eken zehauzion, Izaskunei nola ekiz. Horregatik, esaten dut azken... Hor jarrit esatia. Ez, esatet beste parejan, adibidez... Mantzizidor, ohartxo bat, nik esan behar izan nien, Bueno, baina gero adibidez, nahi eken... Isa egiteko bi maki... Horiek era... Baina gero zonak, jo adibidez nahi ontzan Izasunei esplikatzen nola jarri. Enakizien, kanala o arko irizia o zein dira. Baina behin behar egiaz mauzutela, pixka fijau, eta esan, nik ez dut lortzen, agarra nola idien Claro, fijau nintzela, baina azkenean urduri jarri nintzen, baldia hostiga ematen nion, nahi horrez Ez igor orduan burua galdu zenuen. Esan nintzen etxita egon. Ez igor, etxita esan nintzen egon, azkenengo nik ez da inoi esan de kalentura nola egueken da zean, esan nintzen pixka eta azkenengo bi probetan. Fardo jasotzen da, tratorak indaia pixka buruea, gaixo duelakun da hoa. Etxea juteko gaixo nakan, baina hor goguak ikuritzen egun hortan. Baina ja jarri nintzen urduri, adios, oia urra bota. Eta horra amorea eman zen. Aire honetik atea eta ja erabat, ez? Nik zigor, nik zure alde esan biot, zuk ezaguenin ondo, baina urdine behoz ondo ezaguenin, baina, bueno, ez, apuru bat pasau jatzun ez, niri pasau jaten ekarrio burura ez, burua fan jatzun eta fate jatzun nien burua fanitxe jatzu, baina nik uste dut etxita esala fan probara ez, pastore elektrikoak emun zotzan kristono stixi ikusten da horri xe jauzizala lurrera eta gutxinez baldiak etzauen soltaut eta kaldarakin eta urakin eta nahasketan dozunien pastore elektrikoa baserritxara izen da jakin jabakitzu zelako emun. Nik ikustete zigorri eta esbetaren kontra noski ez daukate zer, baina agian ez dakite aurkitu duzun esbetan behartzen un bikote kide hori, ezta? Ba igual
ezaki xamurregia zan, edo behartzen duen beste pertsona bat ezakit indartsuagoa, edo beste motatakoa, ikusi eta xerrekin bai ondo moldatu zela, inakin, esbetarekin. Esbetarekin, bai. Nik heldunaz lekura berakin heldunaz. Sigur beti bai, ez da. Gara kontraizu, bera superposik, eta nik emaletxi. Noiz bait pentsatu duzu joarea jotzea? Noiz bait pentsatu duzu joarea jotzea? Hori izan dit hasieratik. Espero egia dela. Itxe pizka bat, Platona sartu horretik esbatek ezaten zidan. Bikote honetan ni naiz lasaitasuna eta berotasuna zigorrena da. Momentu beroak zigor, baina gauza bat esan bitxu. Momentu beroak negutegian bizi izan direnak. Esate baterako joko zikina norbaitek salatu badu hori zigor izan da. Goiko egin daun joku zikina. Parkatu? Joku zikina egin dau. Nik uste ez da bela inungo joku zikinik, ze arauen barruan, ez hauen jartzen ezin zala oztopatu. Txistu egin dio, a ver, zetan da bide. Talde urdina joku zikina inez. Talde urdineko batek. Egoien egon dan urkik. Osea, hitzekin, urki. Inoiz ez abien esan, hau ezin da zuertu, hau zuen zatie da, hau bestien zatie da. Etxaldek, hori nik inditela. Libro, zile, Hor nik pila hori nik inditela. Pila! Ez tetela kusinik. Ander, joko zikina egin dabe, urkiren kontra egiten dute, baina nola, urki eta jokinon launek diren... Bueno, kasu hortan jokin berantze onda, urki goiantzen, baina nik ustetan lehen komentatu zan, asunto, goran sorta libre utzi bat zuen, bai, noik enteitzet, gorrik ulertzia joko zikinen zuela, baina txarreatzen ingo urkik. Zeon tokitik hartu? Urki joko zikinen zuela lehenengo unetik. Lehenengo unetik. Proba danetan. Lehenengo unian zeintzun, ba. Danetan. Bai, belarran duelo guinenin. Baina lehenengo unian... Mosketo jalotzen, Claudio Kesazan. Amaitu da, dantzabie bera eskuekin. Lehenengo unian zeintzun, ba. Lehenengo unetik. Lehenengo unian, ba, goratzen hori, baina... Roan zuen farduk eatek txikitu zituen? Zuen farduk eatek txikituko zituen? Baina egia da zigorri ez dizkiola horrelako biurrikeriak ikusi. Urkik ikusi ditugu, da goikon ere bai, eta talde urdineko beste batzutan ikusi dugu. Eta zigorri beti ikusi dugu joku oso garbia egiten, da gauzak ondo egiten. Eta hori ere esan beharrekoa da. Ba, eta horregatik joku garbi inez, 7 auzolanetatik bi bakarrekan irabazituzte. Bueno, ba, behintzat garbi gauzak ondo indituzte eta garbi dira. Baina hauzua zu probak irabaztea, ez joku zikinekin irabaztea. Orduan, zertan gabiltza. Baina hemen, gizon honek, joko zikina salatu. Ez biurrikeriak ez. Hori de listu izatea. Izbela, ikusi hori de listu izatea. Eso es saber jugar. Eskola batzari eta juezak eta motu amaitu da, zuz egitu izan mozte. Aletxistu gotzei. Ba, baina ez abien eskuekin eure. Baina uste joan bitartean. Baina ez da hon hartzen. Baina uste joan bitartean aprotxatu. Gatza sakutikan eroin zitzaizun, o eroitzen utzi zenion adibidez, azkenengo frogan. Nola nago eroitzen ba. Ez dakit, hor gatza jutezan. Esan dutzu lehen bai, bi egun kalenturekin mana. Bai ba, ni pentsan eskuzat lateneko eta eroingoa. Baina indarra faio ditzen bastan jende asko pentsako du baita joku zikin esan dala hori. Joku zikin hori? Hau da, eskuzat laten kata baina joku zikin ezin dizan. Joku zikin ezin dizan, ze lurrean ere itxen nahi da, orduan azken ez da makinitana. Baina bestaldeko ustuten aizia. Baina ez da zure bentajetako, ze lurrea izabotatzen, ez da ematen eman bierran lekua. Orduan ez da zuitzen ez. Nola hori joku zikina, bere kalte indu hoi. Erorin zaio bestela. Hori ba. Zako ematen aizan bitartian botatzen juntzanatik, hain ez nizaten, Hori zen metro bat. Bere kaltea. Tontora inaganin, eldunaren, jauziatan, baina hori ez da joku zikin. Joku zikinek ez duzu egin. Ez duzu egin. Zer esango zube, oin ez duzu esango baietz, ez? Eta segura ez dutin. Ander, bai, parkatu. Nik egin dezaket, Zuk zer? nik esan dezaket, zigorre ez duela joku zikina egin. Nik bere bekotea. Ja. Txalo bat ez ezaren zaz, ze olako momentuak, ezbetak eman ditu. Hori? Niko goratzen dut, izan ziren lehenengo aizkorakadak. Ai, maite zaitu, eta narrakatu da. Zaska, Ander! A ver, goian baskula iketzion, gatza pixatzeko, ez? Goian baskula iketzola gatza pixatzeko. Ez, saku guztiet, dana eraman behar zen leku batetik bestera. Orduan birian botatako guztia bentaja, norbeantzat. Horre hoteian, baina urdinek galtzen zeben, urdinek bai, ez izan gorria bakarrik, danei jauztako zeutzen. Haitxuleta ibotzeko, baina, zu ere kartelkat.
Zigor. Kartilkat? Kareti ez, bai, txea. Gauza bat, ane, lehen esku altxatu duzu, ane Goikoren laguna da, Gabon, ane. Txutxu pixka baten ze gainera, Zigorrek, zu gogoratzen duzu, beste salaketa bat egin zuela Joko Zikinarekin Goikoren kontra. Irudi hauetan ere, gogoratzen dut, Marko, zuri ere, garai txekorren proban ere, zuri zera esan zizuten. Aurkariek, zuk ere Joko Zikina egin zenuela. Kasu honetan, Goiko, zuk esan zenuen. Goiko txekorrak usatzen, zuen txekorrak usatzen. Berak onartu zaban, gainera. Gero zaten, gero joku zikina ez da, baina joku garbia, eso de puta madre. Marko, que bai, Jon, da beste bai. Ane, Joko Zikinik egin aldu Goiko. Ni lehengo nahi dut galentu, a ber, oza, bakarrik hitz horrekin geratu zaren Ondo inuan. joku zikinakin etorri zaren buruan, no ez dakit, zuk hori gatzan inguruan be, bota inzinen gureta, ikusi zan klaro. Lehenengo jakin imiko zuzedan joku zikina, zuk igual. Edo jakin imiko zikiko zeukztan. Zuk ez dakizuk. Igual. Gauza bat, Zigor. Neska horrek jakingo dau. Itza hori karriotela buruan ez, nik esatot, onier esan dut, zein zan urkik, zein zan Goikok. Goikok berak onartu zuen. Anek itxoitzu pizka baten, ane. Zerbait esan nahi aldiozu? Momentu guztietan ez duzu joku zikina, ez dakit. Anek esaten dagoena da, aurkarien zeratan kasuetan beti Joko Zikinak izan duzu. Beti ez. Galtzen duzuen bakoitzean joku zikina. Nik onartu dut, urdinen biharra, kistona izan dela, bai, bestela ez genuen galduko probanak. Azken batean erabiltzen den berbea denpora guztien joku zikinena da, erabiltzen duzuen eskusea galtzen duzuen bakotxeko. Zespaber ez da gertan denpora guztien, ez da gertan. Nik ez dut eskuseik sekule ipini galdu dolako, hauek esaten nahi dien guzti da, fenomenoa peto gorena. Urkik behar galdu, o zeira zigirun, o galdu, ez? Horretarako dause paiape bai, Opinetako apurtzu bet, hainbesterako izindan. Bueno, opina udebe. Ezin da lagundu zakua kargatzen. Da lehenengo hozi, zaku kargatzen. Zer? Zikina ez da. Hori ez da joku zikina? Zer da hori ba? Apurtzu eta ibiltea, apurtzu eta... Hemendik aterako aldugu ondorioa. Azkenean jakingo aldugu Joko Zikina zer. A ber, Joko Zikina, batek esaten dio besteari ez dakiela zer den Joko Zikina. Dio zer da Joko Zikina. Orduan komenta duen du. Netzako urkina izan zen, etzan Joko Zikina izan. Izetak esan duena izan zen. Txikal listu izan nahi, eta beno, hane alako pulsazioa inbesteko zean, baina Goikona netzako deskarago izan zen. Eta zuk arrazoi dukazu, oin esan dezun arabera, juezak zehozetako daela. Ni jueza izan banitz orduan, talde urdina, o bera o Goiko ez dakit zein barko zen, baina elimina ingo nuke, nik. Goiko! Kriterio juez. Goiko! Kontzeptuaren asmatzaia daukagu, Ezin deikena... Itxoin, anek erantzungo dizu, bai. Biurri, anerekin... Ez, nahi notzun esan, a ber, bai, oian juezak ezabin erabaki joku izan zala, orduan... Bai, baina, haitu, hemen, hau baserria programa, hemen zaritu behar da lanen nahi dana, ez? Lana zaritu zein aidan txukun, eta kasu hortan netzako deskaradamente guntzan, Goiko guntzan deskaradamente, beste lan guzti izorratzea. Orduan, hori juez batek ezin du onartu nire ustez. Nik esaten dudana, mugan non jarri leike. Izetak beti esaten du. Marko. Nahi bazu berriz jarri argazkia, o bideoa. Bai. Ni nago... Txekorrena. Metro o 2 metro beste alderantz. Bai. Eta besteak aizien jartzen atean gainen. Eta hori ikusi da, Begira, hemen ikusten ditugu irudi horiek, ez dakit zu hortik ibiliko zaren, baina niko goratzen du zure kontra salaketa egin zutela ere. Bai. Proba honetan, zuk oztopotzeagatik edo bintzatu usatzea. Nien oztopatu. Azkenen, ni muga baino kanpo neon. Osea, Marko, esatezu zure... Enara, haupa, gure txiolaria. Nik uste, segunta zenekiteun o konsideratzea joko zikina o estrategia. Osea, urdinak itaren begoe joko zikina, baina zuek itaren bezoe eske estrategia da. Orduan da iritze zait. Azkenen joku zikina da, baina legala da. A ver, joku zikina baldin bada, a ver. Zeba ez. Joku zikina da pikardia eukitzea. A ver, lehiaketa... Baina hori igual ez da joku zikinaz. Zigorrek salatzen duena edo biurrik esaten duena da. Horrek egin zin, azkenen... Ez zunin. Hori zaiatuan ez hartzen. Txalak haiek ez hartzen. Normala zamezela. Bestik berdin egin zin. A ber, lehen esan dizue, galdetu dizue, Rosa, non dago muga? Zer da joku zikina eta zer izan daiteke, egin daitekena
joku zikina da maliziak initezunia. Bestia izorratzen orduan da. Ta gero gozat ezaguzuet, estrategia esateguenen beste ekipon, oza, zuek esatezuenen estrategia konotazio txarrak nitezue. Estrategia heldu positiboa izan, baina gorriantzako joanean negatiboa da. Ba hori, konparatu behar da. Momentu bat gainera Padillak hitz egiten du, eta gogora dezagun Padillak bere kamisetan nor aukeratu duen. Ikusi alduzu ez beta Padillaren kamiseta? Bai, ikusi dut, bai. Altxare bezalakoa. Altzaria. Bai, ez nago baterea duz. Ez da bela ikusi programa berako. Hombre, ikusi dela dena. Ez, ijunikeara eta besta, terosi. Pentsatu dut frogaren lotuta dela. Ez da, como Ikea, Altxaria... Ez dakit horrekin zer ikusia gote duen. Eraiki. Nik dokumento bat daukat. Errusiatik etorri, euskera nola dominatzen eta probetan nola ibilia. Oen bideo bat ikusiko dut. Zigor, bideo bat basako dut. Bideo bat egin? Zeiko joa bideo bat egin ba. Bideo bateko gu zeren plato honetan ere esbetari buruz hitz egin da. Bai, jaun Andreok. Hitz egin da, eta batzuek esaten zuten, batzuek galdetzen zuten, non dago esbeta? Zer egiten du esbetak? Ikus dezagun. ¡Josu campeón! ¡Sara! ¡Por tu hija! ¡Por tu hija! Traktorea errusieraz nola esaten da? Traktor. Happy flower, egun guztian, jiji jaja, baina atzetikan zaska, sartu jo. Barkatu bai, baina zaska. Niretzako estrategia hoberena ez beta dauka. Ja, uste, atzetikan eukiko gula zerbait, oendikan ez du nahi eakutsi. Josu, a ber, azkena Josurena izan da, eta hor... Alde ilun bat edo izkutu bat ikusi duzu. Hori pentsatzen gendun, ni behintzat hori pentsatzen nun, osea, ea zeintzan gero zure jokun asuntu guztia atzetikan, porque aurretikan dana iruditzaizun ondo, hau da, eta azkeneko proban ebai hasiera baten gero eroitzezean eharrez, baina hasiera baten galdu indeu, galdu indeu. Ez, galdu ez? Bai. Galdu ez, baina zein, taldeko jokoa edo dueloa? Ez, zuen azkeneko proban, zuek desafion, jutentzeate eta lehenengo gauza egiten dezuna da parrein. Ez den, ostras, barik kabreu nintzen. Baina ez duzu ikusten nik negarrez nengoen? Ez duzu ikusten negarrez? Hori ondoren, baina hasiera baten galdu indeu eta ez dezu hori, manaletxe hori ez dezu bateare, da, galdu indeu. Baina nik beste pertsona tipo naiz, eta nik adibidez, pentsatzen dut, zuk galtzea jakin behar duzu, eta bere izaskonetan nahi, adibidez, ospatu, bere joko ona. Eta gero ja, zure emozioa, espazio izateko eta negarrez, baina hasieratik ondo izan. Ez nabado, ez dut ulertzen, hor momentun zerbait atea bartzaizu, zerbait. Pertsona bakoitza bere... Bai, rabia pixka bat edo zerbait. Baina nire barruan rabia, eta gero ja negarrez nengoen... Hori, beira, ez dakiko goratzen duzuen lehenengo edizioan zenolako izkanbilak sortzen ziren edurekin, gogoratzen alduzu. Bai. Agian eduk esbetarekin zer ikusia duela horrekin, Josuk esandakoarekin, hau da, ez duela amorru hori ateratzen edo? Ez dakit, bai, ez, niri pertsonalki erreitzen zuztan horrek ez, nina ez pertsona bat zera, eta ni zigorrelekoen egoten manitzen niri olako barretxo bat botaten duz galtzen dutenien, beha jazaretuko nintzen berekin. Naiz da gatorra izen da, naiz da pertsona hona izen. Nik ikusten erbeta dara ematez abala. Baina garrantzitsu dena gogoa izatea, frogatan. Errezena da... Eta nik demonstratu dut niretzat, eta nire ustez nire talderen txatere bai, nik aldu dana. Begira, zure taldeko... Hauek gogoratzen dituzue? Hauek botatzen dituzten hasiera. Bai, gogoratzen dut. Ez, nik gogoraraztea. Bota ez, Miren zegoen ere. Bueno, bota. Baina... Parkatu, bota. Baina galdu genuen, bai, eta behaiek irabazi. Eta jokoa oso garbi. Ez dino zikintzearen, da, gogoratzeko. Claudio, nik irabazi nunean, guk irabazi gendunean, nik ez nun kriston posain. Oida. Ikusi nitun kontrajuak oso gaizki zerela, orduan nik, inun nire parria pixkat gehor lenguan ikusi nun goitu bera eroin itzala, hor goitu bera eroin itzanian parrez, lastuak dien iskutu eta horitzen pixkatian. Hori ze ikusten. Parrein behar da. Hombre, klaro. Horren aurrean parrein behar da. Baina ezinu, behaien aurrean ezinu parrein. Marko. Paiak esan du nun dago ez beta, eta ni esan barde nun dago Andrea. Non dagoen, parkatu?
Andrea. Ojo, es que... Igual lehiaki altzaria Andrea izango, Padilla, zer esan baina ez beta jartze bor. Bueno, ez beta... Eta Andrea jarri barko. Bueno, eta ingenio ere badaude. Marko, zu naizuna esango zu, baino irin proan Andrea jarri zan hor, hankanatzen, eta zu txekorra pixkat gertu ez ezun, eta korrika aldentzen du nola. Zuk uste zui. Bai, hola xe izan zan. Ez betak ze ondo intzun idien frogan, ze ondo intzun da ze ondo tratatu zituen. Padillak zabaldu duen eztabaida hori irudikatzen da hor pantailan ikusten duzuen irudi horretan. Dena den, Marko, zuk esan duzu eta Andrea eta begira, oierrek zer esango dizun. A ber, Marko, sabiz benetan programa ikusten? Bai, eta ane hona ize bai, Ze, parkatu? Eta ane hona izela bai. Bi egun bakarri, baino ane hona iz. Ba, emoten dago esetz. Ba, ze, nik uste ten programa egitzen ez dik Andreak egin dauena, idiekaz. Ez dakit ikusi dutxosun, gatzan probean zelan ibilidan. Bakala. Gora eta bera, zenbe pidereran dauze. Zenbe pidereran dauzakue. Ez du ezerrein ordun. Nik ez diot ezbetak ez da. Ordun zuk ere ez ezbetak duzu indau ikusi ederto, programa. parkatu, Ze? Nik segiduetzet berari, uste eta gana ze ondo indauen programia. Beha zu eso atzaten ez ebez Andrean kontra, bas Andreak indau kristolako programia. Ganera, ez, bakarrik nire kontra gauzak esan ditu bakarrik. Berbaiten. Así que, bitu, berateko ganera, iauen ganera, rotura de fibra, sabes, oanda, segidu zauen aurrerantza, kekarikin barik, aberzuk bardin nengo zinun. Bai, nik duelo irabazinun, eta berak ez du ezerrin. Moke no. Iribazi dauriez, azulen artean, bost prueba. Eta osuek, bi bakarrik. Neutegin bakarrik hitz egiten aizan. Gauzatxo bat, nereak lehen esku altxatu du. Zer uste duzu, esbeta eta padillak, padillazuk hitz egin nahi zenuen, zure planteamendua zein jakiteko eta gero nereak. Gauza bat argitu nahi nun, da, nik zukin esbeta espektatiba asko nitun. Hau da, aurkezpen bideoa ikusi genunean, eta zu errusiarrez hitz egiten, euskeraz, este pertsona guaia, zenbat bideo emango dizkigun, ze ondo pasako dugun berarekin telebistan, eta nik sentsazioa daukat, ez detela esbeta hori ikusi. Eta hori, iruditzen zait, lehiakide bezala behar bada, eta etzea lehiakide bakarra izan, lehiakideak pluralen jartzen dulako, iruditzen zait oso gutxi ikusi deula zutaz. Iruditzen zait, asko zen neukala mateko, eta bideoetan etzerala apenas azaldu. Eta erronketan, naiz azuk saiatu dena ematen, gero azkenian ez zaitugu ikusi nolabait oso programan sartuta. Hoi da nik uste daukaten sentsazioa. Baina ez genuen ikusi programa guztietan beste lehiakidei. Adibidez, Telmo, gitarrekin, bere rollo, ez duelo eta froga. Duela, froga. Orduan, guri karakterak ez dira igual errekitak. Orduan, debatea horretaz egiten dugu. Ez, nik uste dut hain Alex aidala pixkat makillatzen ekarri duen kamiseta eta ez dela aurrera juten ekarri duzun kamisetarekin da guain pixkat aldatzen naizea. Niretzat bai, Zer dekuen eske oso ondo iruditzen zait, baina... Ez, pertsona bezala, zegero lanazten ditugu lehiakideak eta persona... Hasieratik izan dezu esbeta lemen sartuta. Hombre, eske zoriondu bardet zazpi saiotara iritsi dalako. Zone dut, altzari bezala, zazpigarren saiora arte iristea, iruditzen zait meritu handia daukala eta zoriondu bardetela. Nerea, baina esbetaren kontrako salaketa hori, hau da, altzairu bat dela, hori esbetarekin gertatzen da, bakarrik? Niretzat, esan nahi dut, Alexek hasieratik, baina badakizu zergatik den, da talde gorriaren kontra juteagatik. Hala da, orain arte egin dituzun kamiseta guztiak positiboak izan dira. Txoni Jana, Super Luziarena, Mirens Menazak eta guain, zerbait kontra egiterakoan esbetaren kontra egitea, hori talde gorrikoa delako. Eta barkatu, baina begiratu talde urdinen dagoen altzaririk haundiena, Joxerekin batera nator, Edurne da. Adolze honeiteke zukin, ere. Adolze honeiteke. Ba, egintzazu Edurne. Bueno, baina esbetamen dago. A ver, txe. Lehen Markok esan du Andrea, eta orain, nereak esaten du Edurne eta esbeta enara. Egia da, probak onden berdiala, baina gogora berdeurea reality show badala, eta showa emanen berdala. Andreak showa eman du, nik ez betai konkursa guztian ez diot ikusi. Aupa. Bueno, barkatu, enara. Ez betak ez duela, nik uste dut eman dituela esaldi oso onak, ikusi dugu hor, superkampeon, por tu hija, nola intzun, nola mugitzezun berari traktoriarekin, nik uste dut oso momentu onak eman dituela, sentimenduzko momentuak, eta beti irribarre batekin. Hori oso zaila da. Enara ados?
Ni ikusle bezala, mendikan urteatea galitzea zu ediziontako konkursantea zeintzu zean, eta ez betataz enintzen goreuko. Baina ez hau diozu ematen, ez hau diozu neska hori Kristo meritu ematen. Jesu Kristo meritu euketa. Enarak bere txiokatu duzu honetaz? Bai. Eske ez betan... Txiokatu, parkatu, eske txiolaria da. Baserria familiaren txiolari oso aktiboa, zer txiokatu duzu? Bai, esan detena, etorkizun baten ni ez betataz enintzen goreuko. Vale, porque es que narai, ja pixkat ikuste joguta, nara da saltxera. Enara, zea saltxera da bere gustatzen daio, Tania, Andrea, Goikulze, holakoa gustatzen zaizkio, baina espetak badu xarma. 20 segundotan, ez da moztearren, Rosa, ez da moztearren. Itxoitzu pezkagaten, Rosa, kitzu egin nahi duela. Txalo, pone mezitu, txalo, bea mezitu, horre mezitu, txalo. Gatxizla, gizonok, txalo, behan za. Padilla, bihurri. Beiran. Nik uste reality show guztietan bezala eta ekipo guztietan perfil ezberdina daudela, eta gutxillo okeio fijatu ja bakoitzan problema dela, eta nik uste igual ezbetak kiston fama hona daka, ekipon oso maitatu da, porque igual naiz da esema reality showa atzian kiston lan egin du. Aupa, ezbeta! Enara, itxoitzu bizkalaten! Aupa, nik esaten Twittera ikusetena, eta jendei ezbeta Twitterren ikusiko dugu, asko etzaio gustatzen. Enara, Enara, Twitter aipatu duzu. Horretan egoten zarete ba. Txiokatzen, eskerrik asko egiten duzuenagatik, hor zaudetelako. Egin detzagun salto Twitterrera. Txioak ikustera, Jon Fernández, Gabon! Ze berri? Gabon, guztio ezer moduz. Bueno, atzernolako debatea gaurkoa eta debatea baita ere sare sozialetan. Azkar ikusiko ditugu, hementxe Benidorreko Maikrusek esaten digu. Joko zikina defentsa mekanismo berrie txapuza justifikatzeko edo autoestima igotzeko. Horren inguruan, joko zikinan inguruan asko hitz egin da. Gauza gehiago komentatu dituztenak hementxe gure txiolariek, adibidez, Julenek hau esaten du, zigor, kalenturarekin nengoen PCR-a egin zidaten. Non daude, non dago, medikuaren informea, hori ikusi nahi dugu, ez zigor? Hori ikusi nahi dugu. Beraz, urrengorako ekarri. Gauza gehiago, esbetarentzat txaloak, esbeta benetan gure txiolariek maite zaituzte. Hementxe Benidorreko Maikrusek baita ere esaten du, esbeta Ikeako mueble bat izangoa, baino kristo maja iruditzen zait. Beraz, zuretzako txaloak eta azken batekin bukatuko dugu baita ere zuretzat. Txaloak! Eta azken batekin bukatuko dugu. Hementxe, Juan Mari Zuetak esaten du, esbetan naiz eta ez asko nabarmendu bere ahon euskara entzutea plazerra da. Akaso bere egitekoa hori izan da, euskara ikasi eta euskara mundu guztiak ikas dezakela erakustea. Nei, bihotza irabaztidez. Jon Fernández, eskerrik asko! Gainera ikasi dugu esbetarekin, nik ikasi nuen, proba batekin, traktoria, euskaraz esaten dena, errusieraz nola esaten den. Traktor. Guzti hori badakigu. Zer zabiz, txatbotarekin? Badakizu txatbota hor dagoela martxan? Engantzauta naho. Facebooka daukat ontako bakarri jolazteko. Facebook eta Instagramen txatbota baserrikoa. Puntu asko lortu dituzu? Azte honetan desente, baina norbetek irabazit. Jende pia sariak irabazten eta mentxe txatbotian. Sariak irabazten? Sariak, puntuak, beti daude hor sekulako. Orduan, nola egiten da? Jende guztiak jakingo du, baina. Facebookeko Messenger zerbitzuan sartu, baserrian, eta hortxe parte hartu galderak erantzun eta puntuak irabazi. Ederto, txatbota, hor martxan daukazuena, gainera, Beste, munduko beste horrelako lehiaketetan ez dago lakorik, ez da parillazuk esan zanida. Hau primizian hemen daukagula. Hemen daukagula. Zigor, pertsona bat bereziki izan duzu denbora osoan buruan. Nera alaba. Zure alaba. Bai, eukidu buruan eta goan. Amota, bai. Alabi. Justu urteak eta falta mota bai da alti baju. Askotan pentsatzen duzu alabi? Bai. Non egongo ete den edo? Hori da. Teiko biot umiakin, Andriakin, bueno, baina umia, bost urte daka eta gogorra iten. Quiero dedicar a la victoria. Erezia. Bai. Momentu hartan gainera gehiago. Zerrati momentu hartan gehiago? Oitzu eta beti umiekin egoten, da enbeste egun ikusi gabe, separauta, da gogorra egiten da. Gogorra egiten da. Bai, oso gogorra.
Da eskerrak ematen diote taldekuei, porque apoio itxi ben, bai, Maider, Asier, Telmo, da beste danak, eta hori eskertu jenda. Eta momentu honetan nola esango dio gizon honi mezu bat daukadala berarentzat. Basarrian tableta hurbiltzen zenean zen... Mal asunto, Bueno, edo ona. Ikuste dut hau oso ona dela. Bai. Bueno. Emango diogu playi? Vale. Play. Hola, Aita! Iraiak naiz, oso arronago zutaz, baserrio programan eman duzun dana eman duzulako, bikotek bikaina aukidozu, bixon musu bat, eta hau patalde gorria! Eskerrik asko. Berak ikuste zaban, da txarto pasau zaban, nik faltan egite eta azkenean, bueno. Zer da zuretzat hori mezu hau entzuteatek? Dana. Ez da hitzik, dana da. Nere bizitza da, ozak, nere txikila. Emozionatu egiten da, gizon hau. Bai. Zana negarri egingo, baina... Gogorra egenda. Zorionak. Alaba erra daukazu. Zorionak benetan. Ai, esbeta. Sentitzen du, baina, karo, Rusia oso urrun dau. Ulertzen dut oso urrun dago. Oso urrun dau. Eta Rusiara ez da euskara, orduan ja. Ez da euskara, bueno, zuk euskara ikasi duzu, oso ondo, zorionak. Eskerrik asko. Egin duzun esfortzuagatik eta oso ondo egiten duzu. Esfortzu handia gainerekin bai. Errusia urrun dau, baina basarriak hau lortu. Это из Москвы. Доченька, привет. Я очень тебя люблю, очень по тебе скучаю, очень тобой горжусь. Ты наш герой, наш победитель. Потому что главная победа – это Скини Каско и Gora Baserria! Moskuko plaza gorriti! Baina flipatzen nago! Nor da, hau? Baina zer da hori? Nor da? Nire ama! Jo, baina super flipatuta, benetan. Eta plaza gorrian... Plaza gorrian! San Basilio katedrala, hemen ikusten dugu, Kremlina... Baina nola egiten duzu? Gustatu altzaizu, eso eta? Asko! Barko luke horrego urtean edizio Eta nire ama baserri da. beti baserria ikusten da, eta orain ikusten ari da, eta mametxika batxo priviet, hurra! Eta erruzierazia agurra bidaltzen diot, eta jo, flipatzen dago, denetan. Eta beti, eta izenak, guztien izenak badazki, bakizki eta oso ondo baserria, kapitulo guztiak, ezagutzen. Oso ondo, ja dagoeneko fan bat daukagula, ere? Erruziera. Altzari gabiatu gotu, Ondo. Etxe berrirako, Esan behar dizuet, eskerrik asko, hemen izateagatik eta ongi etorri kalera. Hor daukazu zuen lekua. Eskerrik asko! Ei, Tania! Enara, Tania! Taniari buruz zenba gauza txiokatu dituzu? Asko? Bai. Eta txioen artean zein aukeratuko zenuke? Ba, ez dakit, nahi Tania reality show batak oso lehiakide oso ona iruditzen zait, ze joko pia emateu, eta saltxeo emateu, ba guri gustatzen zaiguna, ikusleia gustatzen zaiguna. Ja, begiran, oierrek zenolako parre maltxurra. Zera, etxoitzu pizka baten, oier? Ze, begira, bideo bat dauka. Bideo honetan gainera, Andreak eta Goikok Taniari buruz hitz egiten dute. Entzun dezan. La txonijilla. Nahi dau irabazi favoriton, publikon favoritoa, penea moten, eta hori gure izan indozku. Ze esan nuen ni? Orain esan. Brujulia da estropeauta duko apurua. Hori izaten zagoen berak fama bakarri ni dauela, beretaz hitz egitia. Baina nik ez dute zer esango. Nik uste inork ez tola hemen gaizki hitzein. Ziske. Ingot berba, sartukot kaka purtzubet, venga ba, tirituko temendik no seke holan tela grauko esta purtzubek gehiago. Niretzat ez dut aula izan, berarekin hitz egin dut gero, ez oaintxe bertan esan duzu baietz. Zigorrek esaten du, aulena izateagatik eta zuk esaten duzu bai. Da beleta bat moduan askenien. Niretzat ez eta zigorri baietzan dut, baina gero berarekin hitz egingo dut. Txabolan. Bakitzu Tania zean, pertsona toksiko. Boa, osea... Goikok esaten duena, pertsona toksikoa dela, Tania. Ados altzaude, bueno, ane,
Zer? Bai, ni ados nau. Ados? Osea, Bai. Tania pertsona toksikoa. Bai, Hori gogorra, hori esatea gogorra da, gero. Toksikoa ez, baina azkenian indauena da bi taldetan kaka sartu. Zigor? Hori iretzako errespetu falta da. A ber, ez, toksiko bat, da Goiko zer daba. Fokus ikine. Ane! Zer esango tzazu? A ber, beti galtzen dau bienean proba, beti bihatzen dau pertsonaren bat jokuzik inain dauena. Eta irabazten dozuenean, horrez dau jokuzik inek inok ez daui. Nire bazin dozuen ez? Hoi da, Peto Gorrin fenomenoa. Hori da zure. Xabi, Ibai fenomenoa. Bueno, oso ondo, baina Taniari buruz ez egiten ari ginen. Rosa? Bueno, nik uste Goiko kiston efekto espejo dakala. Osa, kritikatzeu behak iteuna. Baina ento arregla gaina. Porque Goiko ikusia programan jokatzen baino gehiago, atzetik anitzeiten o Andreakin, o Andrea eta Luziakin, o eroitze saionakin. Osa, berdintza jo. Ikusi da... Tales hablar. Ikusi da... Agaizki. Ez. Hombre, ez dut eitu godika komentario Zesan biozuzu talde gorrixak zarenez, kritika biozu talde urdina, ez? Ez da kritikatzea, nik ikusi dituten Goikon lau argazkitan, zeon, Lucia o Andreakin kritikatzen, o Andreakin kritikatzen, o seguramente Taniakin zaunen, beste ozen kritikatzen. Bai, Oier eta Oierren ondoan dagoena, hor Josu Luziaren laguna da, beraz. Oier? Bai, bueno, a ber, nipe esangot nik toksikoan hori iztot aitortan, para nada. Nik uste dut egin dauela, Andreak esan dauen moduen ondo, showe emon, azken batean, agertuteko. Oier, baina egiten dutena da pixka ba... Bai, eta ez da bien guala ba. Kakaztu egiten dutea, apurtxu bet. Horikin, indaurie berba, Taniak indauena gaitik. Baina Taniak induna eta Goiko eta Andrea idian aitzen uste gehitxo pasatzen ediala. Parkatu, Taniak indauena da, eta argite klaru gelditu de, talde bietan. Zer Goiko beste zertan ez da saltzen, beti gaizkisak abesterik ez da saltzen. Tania bentsat, haula dala ez da izerda, baina saiatu iteat ez da izerda beti hori. Baina eta nortzuekin egiten du hor, zera, gaizki esaka hori? Gehiena Andreak eta... Andrea eta... Goiko, gehiena bilak ikusitut. Eta Lucia hortartek agertzen? Bai, hoi da Lucia eta Taniare atxu zan zerbait, baina Goiko eta Andrea ikusten zait asko zeko horra. Josu Luziaren laguna da. Bai, Gabon. Ikusten detena da azkenen Tania, jundala kamara bilatzea, ez? Ta probatane ikusten da batzutan nivela eta ez dola maten, aldiz, Andrea eta Goiko eta Luzian proba oso nahi dien ere ustez. Bueno, baina programa honetan emateu horreke bali joula, ez? Eleno esbeta gutxi azaldoalako eltzaria da. Eta guain Tania show emateulako, hortan arazo daude. Probatan gero... Zertan gatzege ordun. Si eskertzen deu Taniak showa ematen egotia, behintzatu egiten du lako. Baina Tania ez da informazio bila jun, Tania ez da gauzak ateratzea jun. Goikok eta Andreak lasai asko kontatu dizkiote gauza, kritikatu indute, bera horrian zegoela, eta orduan ez baldin badukezu konfinantza pertsona batekin, ez dezuleko ezagutzen, ez egin komentariok, ze gero igual bera, bestaldea juten danen, botako itxu. Nairi buruz ez egin behar dugu hemen ikusten bai dituzue, bai Tania eta bai Nai. Zer gertatzen da Nairekin? Esaten du, badakizue, bi lehiakide hauek aurkarien taldean egon direla eta berriro bueltatu dira jatorrizko taldera. Fidagarriak aldira, ondo entzun hau, Nahi eta ez deba izerroike komentatu omen duen diken, ez? Bihotza ondinoko igual pizkat morea dala. Ekipo baten zaz, hor bestien zaz. Oin berriro urdina da, eta urdina zara, eta urdina zara. Hori da. Lehiatzerakoan hoi ezin dizu esan. Bihotza more dekola gure aurrean esatea, iruditzen janta purben motza. Adibidez, nahi bere iritzea ematen zuen, besteok ematen zuten beste iritzea, eta nahi siempre etzando mierda besteen iritzea, ez bakarri bere iritzea zegoen ondo eta hori. Niretako da ondo geratzen. Bai. Zer? Guztiz ados nago beraiek esandakoarekin. Bani ez. Bai, guztiz ados nago beraiek esandakoarekin, Andreak aipatzen duenarekin, Goiko eta Luziak. Nik uste dute hasieratik gainera, uste dut lehenengo saioan edo bigarrengoan esan un pelotera bat dela. Nahi duela nahi duela bi taldeekin ondo eraman, eta ondo eramatea bi taldeekin zaila da lehiaketa baten zaudenean. Nik uste nahi ikusten duela kaletar fuertena bezala guain da... Horregatik kritikatzen dutela? Bai. Fuertea horren delako? Nik uste nahi egi esan dula, garbi ezin da esan ez, esan du behan bihotza morea dela.
garbi itzeit. Hori, ez zai iruditu zidagarria. Ez zai iruditu, ez da fiatzekoa. Esan du, ez? Ez da fiatzekoa. Itxoin, enara txiolaria da, baina ez da, plato honetan dagoen txiolari bakarra, edo Twitterren, ze segone dago telefonoa, kaixo segone. Zemoz, txiokatu duzu zerbait, edo. Tania, nola ikusten duzuzu? Ondo. Ta nahi? Erki, oso ondo txalo bat egin duta, biak oso ondo ikusten dituela. Handik eskatzen zuten, nahi. Zer? Bai, dinotzut, Claudio. Zer nahi du naik? Beitu, nik ulertan dut egondala bietan. Azkenean, bi taldetan, ondo, bueno, indauzela, bai, lagunek, eta azkenean aukitea bihotza purtsu bet. More, epea, bueno, probean, emon daudana, Azulek, azgitzen ez diko ingoan gatzen, eta bitu, nien osaten ez ebetxarra hortik, Nik esaten dut hemen egon direnez, taldetik taldera gor, Marko, parkatu, zer uste duzu? Nahi fidagarria izan daitekela, Tania, nola ikusten? A ber, naik, honea etorria baserria irabaztea, eta ondo da, talde baten obesten berdin zaio, azkenen baserria pareja batek irabazteu bakarrik. Gaina, ez dakazer ikusik, beak izan duen filina talde batekin da bestekin lehiaketakin geho. Ze azkenian, bilotza mori izan dare, guen urdinean daulako dana ematen, nahi da. Orduan zerdik ez da izango filina. Baina, Larze, informazio hori aldezu ez izan. Zuretan deko mina mate jozulako? Hori da sintera izatea, pues ni nagoen bi ekipo bat. Baina, bada sintera izatea. Antzizidor hori jokusikina alda. Ez. Esan dezala hori jokusikina den. Bea da jokusina geinaren epailea. Bere taldekide bezala ni minduta, sentuko nitzak, porque lehiatzea. Ainara! Ba, hori inbiri jairitzen zaidala. Zatikan, bea, bi este talde nondalako, eta ondo ematealako, guen zuri mina mate zuzuri talde nonda urdina, oza, moriak eta esatiko. Hartziare txarra alda. Boiek min hartu du, Baina inbirikan gatik izango, Inbirikan gatik. Zatik egia, zure talde mali urdinen bali mado, eta lehiaketan urdinen gatikan, dan ematema, zatekan euki beharra. Baina, zuk esatezue, nahiek aldure egia esan, monota, besteak mina ezin du sentitu. Ainara, nola dukazu bihotza? Beste mina sentitu, Ainara, behitxuan dauena. Haupa, Ainara, inolan, kaixo. Txalo bat Ainara bentzat. Ainara, zer uste duzu? Ez ni, hoi momentu komentau da, baina nik esaten unan, ez nun ulertzen, nola jendik etzun ulertzen hori. Nik badakit, mine emango izu, ez, okexo guztako zatzu, gutxixo guztako zatzu, baina nik uste danok ulertu berko benukela, nahiren posizizune onda, bi taldetan onda, eukitzie harremana bipe, zeakin, ez? Ai, bihotz zatitua, ai. Adi, ze orain erakutsiko dizuedana da, orain arte inok ikusi ez duen bideoa. Eta kontuz, ja, oier berotzen hasi da. Ez durke ibilinez. Ez que estulek joidozte. Estule, eizu estule, baina mikrofonoeken du. Ja está, eta holan ez da entzute. Eta normala da estule egitea, ze orantxe bertan, hemen ikusten duzuena, badakizue Kamilok bi seinalatu zituela. Jokin eta Urki. Horre ikutu ezinak izango balira, ez da? Ba, adi, Taniak beste teoria bat duelako. Talde urdinean benetan agintzen dutenak, hauesek direla. Eta han talde urdinean guztien artean ondo moldatzen dira? Dago hirukote bat, Lucia, Goikot eta Andrea. Zaten dute ez direla nominatuko elkar. Gara, trio kalabera azkenean. Horregatik nire ustez, jadak egula nork izango da gurrengo nominatua. Eta nahi. Egia esan, leheno komentatu denakin nahiena eta nahi kritikatzen da asko esan nahi du, hauek iruran artia ez dira kritikau da, urrengo nominatua izango ala akutxillo, hiru hauen amintzat nahi. Ez dute elkar nominatuko, esan du, bai, Tania. Hauek, ne ustez, erroa handi bat iten nahi die, euren arten ez botatzi nazio hori. Estrategia bat da hori bihurri. Bai, baina alperrekin goiezeatik ez di, baserritarrak. Bikoten liderrak ez die. Orduan, hor erantzunkizuna eta azkenen goiza baserritarrak. Luziaren lagunak zerbait esan nahi du. Nere ustez asko komentatzen nahi da Paktona eta Nikola ez detik ondo hola ikusten. Ze azkenen talde baten beti batzukin hobeto amartzea beste batzukin baino.
Orduan normala da behaien arten filinoi eukitzea, baina paktona eta nominazioana Nikola ez dut ikusten. Baina hiru hauek die ez die liderrak euren bikotetan. Orduan netzako ez die asko pintatzen paktu haindare, ez dut ikusten gauza gogorra izango gani. Hauek ez daude... Hiru eskola behaien artide ez dituela emango hori argi dago. Bai, baina... Garaia jatzen zaionen bai, horreatik gaini nahi. Horreatik handake olako mina, nahi kesate olako bilotzen moria kakar dela baka. Txorro! Neuretzako liderak ez diez, kasu hontan, liderak ez diez, irukote hau lidera ez da, bere bikotiekin ez diez, baina bai sortzen da biela bloke estrategiko bat, opaktu bat, eta ondo iruditzen jata. Gero beste gauza bat da ondo urte ziala ez, baina bloke paktu estrategikoa sortzen da bilunan. Baina horre liderrak... Ez, eta alkarrez nominatzeko. Hori bai, baina jokin da urki agintzen debe hor, azkenien. Baina behaiek azkenien begien aizkoraka da, osea, que... Nik uste bikote baten baserretarrak agintzola edo baserretarra dala lidera. Osea, bikote bik die lidera eta bik deziditzen dute. Zenei nomina edo zein bartuen. Ez auke azkeneko hitze baserritarrak, Baina lidera izateko probetan gero demostroen behar izatea. Baina eta generalmente baserritarrak kaletarra baino gehiago demostratzeu. Ados? Edo ez? Ba, generalmente bai, oin arte bai. Oin arte gauzola probetan urdinek zeinek agindu da hor, estrategi zeinek bineo. Jokin da urki. Jokin eta Andrea bikitzen ningu dute bikote bezala zein bar duten lehiaketan. Jokinek ez pentsako bere ganti bakarrik. Hoi beste atzuk iten dute bakarrik. Hori ik ez de siniste, Xabi. Hori ez tekide siniste. Ba nik uste zuk ez bozula hitz egiten zure bikoteakin zeinei bota bitzezun pareja moduen sois necios. Tal cual. Claramente, sois necios. Eta ekipo baten, klaro, botetan dozula, ez tozula botau bier zurekin ondo eruten bat dan bat, zati zuretako pilare animiko bat, olako txapelketa baten zuk esan dozu moruen, da oso importantatik. Denik adibidez, Xabikin, klaro itxina bai. Xabi, gure hartin ez gare botauko eta bazgitzen botau, eta nire ustez ez da joku zikina, ez joku garbia, ez ebe, esare botaten zure hartien, daukotzulako zure hartien laguntasuna, eta daukotzulako, ikustotzulako fuerti hau, bestia baino, eta ya está, ez da ikusi behar zebe txarra hor, tío, ez da ikusi behar zebe txarra. Padillaren txaloak ziren. Padillaren, publikoaren favoritoak. Mesedez, baserritar honenak, aste honetakoa zein izango den oraintxe bertan, ikusiko du, zuek erabaki duzue aplikazioaren bidez. Zein? Jokin berriro. Asier. Zigorria ez hemen dagoelako. Bueno, aste honetan, ez. A ber, hemen dauzkagu aukerak. Ikus dezagun ba, zuek aukeratu duzuen baserritarra zein den honena zuen ustez. Jokin asmatu duzue. Kaletarra! Enara! Zein izan daiteke kaletarra honena, aste honetakoa? Espero nahi izatea. Espero duzu. Ze zuretzat bikote favoritoa da? Nahi eta izaskun. Ojo, Andrea. Padilla, poziko. Ojo, Andrea. Ojo, Andrea. Ojo, Andrea, mira, oier, ya posik jarri da. Andrea izan daitekela uste duzue? Nahi, ez. Marko, zein? Zein izan daiteke, kaletarra honena? Nahi. Edo goiko. Nahi goiko, miren, ados. Ainitze o nahi? Ainize. Hor, aizpada, Pozi, jarriko zinake? Merezi dau. Nire ustez asko demostratu. Bueno, merezi guztiek momentuz, ze azken finean zuek erabakitzen duzue aplikazioaren bidez eta aste honetako kaletarra honena. Nahi! Nahi izan da! Badakezue saria dagoela, ez da? Karo, zuek aukeratzen duzue baserritarra honena, asteko baserritarra honena eta kaletarra honena, eta zuentzako saria, lakorren saria, Hernanira joango da. Isiar Urreta Bizkaia bentzat izango baita lakorren saria, aste honetakoa. Txaloa ere, Isiarrentzat. Zigorriz, beta? Bai. Txabolan esan duzue oso ondo, bueno, batzuetan, segun eta gaua nolakoa zen, ez da? Euria egiten bazuen eta... Otza. Ba, adi, zeren urrengo atalean ikusiko dugun aurrerapen bat jarriko dizuen. Esklusiban. Eta honek polemika sortuko du. Talde gorriko baten batek talde urdinena den zerbait erre omen du. Aurrerapenaren zatitxo bat, gero osoa. Errein dutela.
gestu oso motza, Telmo, osea. Gaur bi galdera ditut zuretzat. Zenbat aldiz pentsatu duzu hilabete honetan autoaseguruaren urteko kuota kobratuko dizutela eta gainera ustekabeko beste gasto batzuk izango dituzula. Eta zenbat aldiz gogoratu zara etxe aseguruaren ordainagiria oporrak hartu aurretik etorriko zaizula? Behin baino gehiagotan, ez da? Benetako burua ustea izaten da, eta beherakada handia eragiten du gure banku kontuan. Baina hori berehala amaituko da, zuk nahi baduzu. Izan ere, Laboral Kutxaren multiaseguru kontuari esker, 12 kuotatan ordain dezakezu gasturik gabe. Bai, gasturik gabe. Kopuru bera ordainduko duzu hilero eta horri esker, diruak hobeto antolatu ahal izango dituzu, ustekaberik ez izateko. Horrez gain, zure aseguruak ez ezik, bikotekidearenak ere hileko kuota bakarrean ordaindu ahal izango dituzu. Laboral Kutxaren multiaseguru kontua. Errezagoa bada, hobe zuretzat. Gauerdia izateko, 12 izateko, eta rosak esaten zuen. Bai, irakurri dut nik txio bat, zera esaten du J. Etxaidek. Claudio Landa joku zikinan estatutoak ja. Juan Terol hasi idazten, Juan Terol zuzendaria. Laizter egingo dugu, berehala egingo dugu Jon Fernandezekin, zelan dago Txiolandia, enara? Topera, ez da? Bai. Topera. Bai, bete zera. Bueno, berehala, zera, batzuk ikusiko ditugu, baina lehen aurrerapenaren zati bat jarriko dizuet orain osoa. Badakizue, negutegian gertatuko da, tentsio handia izango da zergatik. Talde gorriko baten batek zerbait erre omen duelako, eta talde urdinena den zerbait. Ikusi aurrerapena. Errein detela. Gestu oso motza, Telmo, osea. Bakit igual ez tala izan joera ona, baina amorruan ekan gaizkineon. Telmo, zer gertatuko da? Hau bat, Telmo. Zer gertatuko den 8. atala izango da igandekoa. Ezin dugu galdu. Jon Fernandez, emot! Zer moduz, Claudio, oso ondo. Ikusi duzu, Jon Fernandez dantzarako gogoa daukagula, ja, Noski baiet. Beira, lehen komentatu duzue eta arrazoi guztia duzue, Txiolandia dao topera. Eta begira, elkarrezketak ere sustatu dira. Kaotiko basketek hau esaten du. Tania kamera bila joan da, utzi alde batera showa. Oso ondo egin da, Josu. Eta hementxe, konkistadorak esaten dio, Tania kamera bila jungo zan, bai, baina Goiko eta Andrea be, eta ez da hortxe geratu, zegero gehitu du, Goiko eta Andrea, beti atzetik mundu osoagatik txarto berbetan. Bueno, hau honek jarraipena izango dugu, eta ikusiko dugu. Eta gauza gehiago, hementxe Taniantzat txaloak, Tania, programako hobena, haupazu, zure kuadrilla kongudik agurrak bialtzen dizkizu. Eta bukatuko dugu kasu honetan Enararentzat, Enara gaurkoan falta mota dizut hementxe Twitterren, baina zuretzako txio bat jaso dugu. Artizar txiolarien patroia. Hementxe patroi bezala izendatu zaituzte, beraz, honekin bukatzen dugu gaurkoan. Patroia zarela, Enara! Txiolarien patroia, baserria, familiako txiolarien patroia. Eskerrik asko, Jon Fernandez. Dantza, Jon Fernandez, zuk ere dantza. Gaurkoa berezia da, mesedez. Gure protagonistak behera, erronka daukagulako planteatuta. Zigor eta esfeta txalo bat eurentzat. Bitartean, nik esango dizuet, aplikazioaren bidez, da egizue, erronka bat egiten dugula, hemen jarri zaitxez bitxu, hemen albo honetan jarri zaitxezte biak, ze beste gonbidatu bat ekarri dugu. Aplikazioan honako erronka hau planteatu dugu, hor agertuko da, hauetariko zeinek dantzatu beharko lukeen, errusiar dantzari batekin. Errusia? Ai, begira ze polita! Zuek zarete! Karo, baina zuetariko batek dantzatu beharko du, Galinarekin, hemen dago Galina! Priviet, Galina, priviet!
galinak egiten duen dantza, zuetariko batek errepikatu beharko. Mira, honenaz behize. Mira, esbetak bai. Eta besteak lagundu dezake? Bueno, ikusi... Adibidez, zigorrita baina tokatzen bat Zuek zer uste duzu, zein izan da aukeratua? Zigorre. Zergatik, baina... Barre egiteko... Zeinek esan dizu? Ibai, zer esan dutxu? Joku zikine esan dut. Etorri zertxe sona. Venga, txarrati bai dantza. Venga, dantzatzera. Dantzatzera, Ibai, horregatik. Venga. Egon zaitez hemen. Egon zaitez hor, erto. Eta oraintxe bertan, Juan Terol, zuzendari jauna, zeinek dantzatu beharko luke galinarekin? Galina prest dago? Ai, galina. Ai, galina. Badantzatu beharko du zigorre! Mesedez besteok ere, altxau ipurdiak, hau klasiko bat dagoeneko. Galina, zure ikaslea, zuk dana errepikatu behar duzu, Aurrera, badakizue, datorren asteartera arte eta igandean baserria. Galina, zuretzat. Venga. A mí no me queda pista.